Eskerrik asko, etortzeagaitik. Bitxia da, ez gaude hainbeste, baina ia Euskal Herriko herrialde guztietatik dago. Arabar bat badago? Bai? Ez? Ez dago Arabarra? Arabarra! Arabarra! Trebiñoarra, ondino Arabarragoa baino ez dago. Naparrak, Lapurditxarrak, Bizkaitarrak, Giputzek ere, denetarik, oso ondo. Eta beste bat hor, zure herrikokoa gainean. Azpeitiarrak. Hori da. Orduan, herri desagertutako herria, behitu ondino ze interesa nazionala sortzen du. Bueno, Hector gehienak ezagutzen dugu, ez da? Hector Ortega, historialaria, kasetaria ere, edo bintza kasetarian posibilizara. Eta, bueno, kontatuko abenu prestatu duen gaur, ez? Gauza bat, igual baten bat, ezin ez bada etorri, edo hurbildu, edo hemengo txarla guztiak, lehenengo taien, orain zuzenean emititzen ari da, internetetik, YouTubetik, paia konpartza kanaletatik, eta, bueno, gero registratuta geldituko da. Orduan, konsultatzeko, edo gaur etorri ezin ez duen bateri komendatzeko, eta bar, hori aukera dago beti. Paia konpartza YouTubeko kanalean sartzen da, eta hor ikusten dira leio batzuk, eta en directo jartzen dena, edo zuzenean jartzen den leio hortan sakatuz, hortxe aukera dago ikusteko bai gaur Hectorrek arituko duena, eta egindako beste batzuk, bai. Orduan, gaurko metodologia, beste guztietan bezalaze, lehenengoz Hectorrek aurkeztuko du ekartzen duen lana, ordu bat inguru, ez? Aurkezpena izango da, eta gero aukera egongo da, baten batek, zerbait komentatu nahi baldin badu, edo korregidu, edo galdetu, edo zen gauzetarako, baita ere aukera egongo da, bai? Orduan, Hector, zure txanda. Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko guztioi etortzeagaitik, eskerrik asko paiako lagunei gonbidatzeagaitik, iaia behartzeagaitik, baina bueno, posik egin dudan lana da, eta bueno, bakarrik esatea hasi orduko, nik ere esan behar dudala, garai batean, ibili nintzela Begoñako gauzak ikertzen eta hola, baina azken urte hauetan ez naz ibili, orduan alde batetik, heldu nintzen lekuraino, eta urte batzu pasatu dira, eta niri Homer Simpsoni bezala, datu berri bat sartzen zaidanean buruan, datu zar bat galtzen da, orduan, ez dakit oso ondo, igual, zalantzari badaude, edo hola, igual, zuen galderak edo zuen kontuak argitzerik edo erantzuterik eukiko dudan. Baina, bueno, bestela bilatuko dugu beste moduren bat, zalantzari badago edo zer argitzeko. Eta, bueno, gaurko gaia, izenburu moduan ipini dugu hori, galdutako herria berpiztera goaz. Askotan gertatzen da Begoñarekin, jendeak ez daukala oso argi Begoña esaten dugunean zer dan Begoña, nondik nora joan dan, noiz izan zen anexioa, noiz izan zen herri independiente bat, errepublika eta hori guztia, ezta? Orduan egingo dugu ibilbide bat, ez dakit ordu bete, edo, bueno, ematen duena, baina gehienez ordu bete, hori bai. Baina, bueno, igual gauza batzuk geldituko dira komentatu barik. Eta besterik gabe, bagoaz lehenengo irudi honekin, eta hau da Bilboaldeko lehenengo argazkia. Esango dugu, 16. mendean egin zuten, munduko atlas moduko batean agertu zen, eta hemen ikusten dozue, gaur egun zazpikaleak direnak, oso errezak dira identifikatzeko, ezta? Eta ez dakit hain errez ikusten dan gero, Begoñanon egongo litzateken. Altzatu beharko naiz, baina Begoña izango zen, hau da atxuri, hor ikusten dana da gizakunde komentua, orduan, atzera dagoen guztia hortik ikusten dien baserri horiek, hemen bidetxo bat ikusten da hori da zabalbide, eta hor ez da ondo antzemate, baina hor Begoñako eliza dago. Eta ganera, eliza dago eraikuntza prozesuan. Gaur egun ezagutzen dugun bezala, bakizu eliza 16. mendean handitu egin zuten, gaur egun ezagutzen dugun bezala, zoritxarrez hemen ez da oso ondo ikusten, baina hor dago, eta hau ere interneten dago irudi hau, bilatzen baduzue, Civitates da liburuaren izena, eta hor Bilboko irudia bilatzea besterik ez da.
eta ikusiko dozue. Eta hor dago Begoña. Eta orduan, pentsatzen badugu Begoña nondik nora llegatzen zan, llegatzen zan iaia Deusturaino. Deustu izango litzateko La Vara de Portugalete ipintzen dagoen lekuan, azpian dagoena, hori da Deustu, hor dago Banderas mendia, Elorriaga mendia, eta atzean dagoen guztia Artxanda da. Orduan, zergaitik gatoz honekin, Begoña sortu zanean, Begoñaren ganeko lehengo notiziak, Erdi Arokoak dira, utziko dugu alde batera, ordu bete bakarri daukagu, Artxandako trikuarriak, Bekuniako balizko hiria, eta Erdi Arotik hasiko gara, ez? Eta Begoña aipatzen duen lehengo dokumentu, 12. mendeko dokumentu bat da, ez digu gauza handirik esaten herriaren ganean, eta gero bai aipatzen da Bilbo fundatzeko agirian, fundazio agirian. Eta hor bai esaten da, Fago en Bilbao de parte de Begoña, Villa, eta ez dakiz ere, ez? Orduan argi dago Bilbo Begoñatik bereizten duela, eta aipatzen du ere, geroago, el monasterio de Begoña, orduan, Eliza ere aipatzen du. Monasterio esaten duenean, hau oso importantea da guretzat, sasoi hartan badirudi, ikertzaileek hala diote, esan nahi zuela gauza bi, batetik, Eliza bat zala eta Eliz horrek patroi bat zeukala, eta patroiak normalean jaun laikoak ziren, osea, Elizak jaubea zeukeen, eta bestetik, monasterio esaten zioten bebai, haren inguruan komunitate herri bat osatzen baldin bazan. Orduan, horrek iradokitzen du Begoña bazala geroago euskeraz Elizate deitu zana. Herriak antolatzeko modu bat. Bizkaian, herri mota bi sortu ziren Erdi Arotik aurrera. Hiribilduak, jaunak, gero Gaztelako erregek, baina printzipioz Bizkaiko jaunak fundatutakoak, foru berezi bat ematen ziren, Bilbo horietako bat zan, eta bestea zan Elizatea, ez? Eta badirudi ja Bilbo fundatzen dutenean, Begoña bazala, hori seguru da, Eliza ere bazala, eta bazegoela herri moduko bat. Bilbori fundazioak irian eman zizkioten, iaia hemen ikusten diren lurralde guztiak, lurralde zabala eman zioten. Gaur egun Bilboko udalerria osatzen duena, gutxi gora bera da fundazioak irian agertzen dana. Baina hori, askotan pasatzen zen fundazioak irietan. Adibidez, Bermea hori ere oso eremu zabalak eman zizkioten. Eta Bermeo gero kontserbatu edo gauzatu ditu. Eta Bermeo gaur egun, hiribildua izan zen sasoitik ona, ez du galdu, galdu du apurbet, aldean, baina ia ez du galdu lurralderik. Lekeitio hori edo Portugaleteri ere eremu zabalak eman zizkieten. Eta gaur egun Lekeitio eta Portugalete ezagutzen dituzue oso udalerri txikiak dira. Orduan, ez ziren gauza izan, euren fundatzaileek aitortu zizkieten jurisdikzioak, jurisdikzio horiei eusteko, ezta? Eta Begoña, Erdi Aroan, esan dugu 1300 urterako badirudi herri antolakuntza bat bazeukala, eta badakigu 1936 urtean Elizate moduan funtzionatzen zuela, ze badago urte hartako agiri bat, esaten duena, esango dugu, udal akta bat. Eta hor, esaten da, zelan bildu diren Begoñako auzoak, esaten du fielak, alkateak, Elizatetako alkateak fiel esaten zieten, fielak nortzuk ziren, eta zertarako bildu ziren, eta zelan onartu zituzten gauza batzuk, ezta? Orduan, ordurako 15. mendean Begoña Elizate bazan. Zer gertatu zen? Elizateak baldin badaude Bilbok berez, beretzat nahi zituen eremuan, edo eremuetan, gatazka bat sortzen da, ezta? Bilbok aldarrikatzen zituen bere mugak, eta Begoñak bere herriaren defentsa, eta berdin Abandok, eta berdin Deustuk, ez? Orduan, 1500 urtean, auzia amaitu zen, Kueto lizentziatuak sententzia bat eman zuen, Bizkaiko korregidoria zen, hau da, Bizkaiko, esango dugu, agintari nagusia, eta hor, erabaki ziren, zeitzuk ziren mugak, eta muga horiek, erabaki hori oso kaltegarri izan zen Bilborentzat, ze aitortu zituen
hiru elizateen mugak. Eta aitortu zuen Deustu, aitortu zuen Abando, eta aitortu zuen Begoña, ez? Orduan, lege zaharrean, hau da, 1500 urtetik anexioa lehenengo anexioa izan zen arte, lehenengo anexioa 1870 urtean izan zen, beraz, 370 urtez, Bilbo egon zen, iaia 7 kaletaraino mugatuta. Hemen daukazua 1893 urteko plano bat. Ikusten da? Ulertzen dozu ezer dan, ezta? Hauek dira 7 kaleak, izkila honetan dago gizakunde komentoa Txurin, eta marra hori da Elizatea eta Hiribilduaren arteko muga, Begoña eta Bilboren arteko muga. Zuek gaur egun joaten bazarete gizakunde komentura, izkina batean, horma batean, oraindik dagoan, mugarri txiki bat, eta alde batean ipintzen du Bilbo, eta beste aldetek ipintzen du Begoña. Hortxe. Ba, hoxe esan muga. Ikusten dozu hor, adibidez, Etxebarrietan haien plaza, Unamuno plaza, erditik ebagita. Azkau kalea, eta hor, marka gorri ilunago bat dagoena, hori gaur egun Bilboko udaletxea da. Eta ikusten dozu, sasoi hartan zan San Agustin komentua. Eta ikusten dozue, marra iaia erditik ebakitzen duela, eta horra amaitzen da. Eta ja, kanpo volantin jazten dana, hori Begoña zan. Ikusten dozue, ze txiki izan lege zaharrean Bilbo. Hori esan bideragarria Bilborentzat, eta lege zaharrean alegindu zan horri buelta emoten, gero aipatuko dugu kasuren bat, zelan egin zuen, baina ez zuen lortu. Eta orduan, lege zaharra amaitu zanean, hau da, foruak kendu zituztenean, edo foruak lehengo murriztu eta gero kendu zituztenean, orduan Bilbo bai ikusi zuen zirrikitu bat Espainiako kongresuaren bidez eta gobernuaren bidez, anexioak bere lurraldea zabaltzeko eta anexioak gauzatzeko, ezta? Eta 1871 urtean ja onartu zioten Espainiako kongresuan anexioak irekitzeko bide bat, eta 1870 urtean lehengo anexioa egin zuen. Eta anexio horretan, batez ere Abando bere ganatu zuen. Hemen ikusten duzuen plano hau 1923koa da. Eta hau Bilbo zan orduan. Duela 100 urteko Bilbo. Orduan, hemen ja gauzatuta dago Begoñako lehengo anexioa, Begoñari oso zati txikia konturatzen bazarete, egin dutena gutxi gora bera da, lehen ikusten genuen marra bat, 7 kalei oso atxikituta, eta egin dutena da apurbet gorantza eraman. Orduan eskuratu zuten Larragaburuko aldea, Soloko etxe, Kanpo volantin, alderdi horiek. Eta batez ere, anexioaren bidez lortu zuten Abando. Hori izan garai hartan Bilbo zeukan interesik handiena, esan eremurik errezena hiri zabalpen bat egiteko, zabalkunde bat egiteko. Orduan, Abando, 1870an ia gehien hartu zuten, gaur egun Bilboko zabalgune esaten dioguna, orduan eskuratu zuten, Abandoko udaletxea Albian zegoen, eta Albiatik etxetxura, Lakasillara eraman behar izan zuten, baina, klaro, gero ikusi zen barria etzala ja bideragarria. Eta 1880 urtean Bilbogia Abando osorik hartu zuen beretzat. Orduan, hau bazan Bilbo, horrelakoa zan Begoña, anexioa baino lehen. Ez dakit oso ondo ikusten dan, Dolaretxe agertzen da hor, hemen daukagu Ibaizabal ibaia, Bolueta, Uribarriko berez auzo gehiena oraindik Begoñan zegoen, eta gero baserri aldea. Gaur egun Santutxu dana, Otxarkoaga, Txurdinaga eta Artxandako aldea, Agirleta eta hori zen. Herri bat oraindik bere zabalera
nahikotxorekin eta bere bitartekoekin. Eta hori da, anexioaren azkenengo fasean, aurten 1 urte betetzen dira, Bilbok bere ganatu zuela Begoña eta Abando, eta baita ere Lutxana, Erandioko zati bat, dana bere ganatu zuen. Bueno, ni berbetan nago edozein gauza galdetu lasai, ez dago esan beharrik. Bueno, orain arte planoetan ikusi duguna, orain ikusiko dugu argazkietan. Honek badauka antzapur bet hasierako irudiarekin, ez da? Iaia perspektiba berdina da. Orain hor bai ikusten dugu argi Begoñako Eliza, ikusten dugu Santa Monika, apur bet arantzago Santa Clara, hemendik gora doan bidea Zabalbide da, hor dago kartzela egin berria, Larrinagako kartzela. Argazki da 1874 urtekoa. Orduan, lehengo anexioa egin berria dago, baina oraindik goiko partea herri independiente bada. Hemen daukazue gizakunde komentua, eta oroar ikusten duzue Begoña oraindik dala, urtietan, mendeetan izan dana. Baserri herri bat, baserriak banaka barreiatuta herrian zehar, eta arloak, soloak, hortuak, eta batez ere mahastiak, iaia, egal guztietako kontuatzen bazarete, zuaitzik edo zuaiztiak oso gutxi dira. Sasoi hartako Bizkaian hori ere ohikoa zen, alde batetik zuaitzekin gaixotasunak izan ziren eta kalte handiak egin ziren, eta bestetik nekazaritza produkzio handia behar zen, hazkunde handia izan zen populazio aldetik, eta jatekoa behar zen. Hor goian, hemen ez da ondo ikusten, baina ez dugu esango zenik orain ez dut ikusten. Hortik dago ere tabako fabrika, Santutxun gaur egun Unzeta parrokoaren etxemultzoa dana, eta hor zeuden emakume langileak, zigarroak egiten. Eta honen osagarri, askotan Begoñari buruz hitz egiten dugu, eta alderdi hau ahaztu egiten zaigu, hau ere Begoña zen, hemen ikusten dugun guztia. Hau, justo teorian, 1870 urtean egindako argazki bada, eta orduan izan zen anexio, orduan bilakatu zen Bilbo edo pasatu zen Bilbo izatera. Beko alderdi hau. Identifikatzen duzu, ez da? Kanpo Volantin, lehengo etxeak hasi dire hemen egiten, burgesiaren etxeak, eta hor ikusten duzue, eta horregaitik ekarri dugu argazki hau ona, Uribitarteko uartea, urbitartea, Bilbo aldeko euskaldunek esaten zuten bezala. Eta historia kuriosoa dauka, hor ikusten dugu uarte ibaiaren erdian, baina uarte artifiziala da. Hemen kontua da, berez, Ibai Zabal goitik joaten zen, eta 17. mendean erabaki zuten Urijolak, Uholdeak eta Saiesteko eta bar kanal berri bat egitea. Eta ireki zuten hemetik. Eta orduan zati hori, berez Begoñakoa zen, baina gelditu zen ibaiaren erdian. Eta gero, azkenean badakizu zer egin zuten. Ibai Zaharra lehortu egin zuten eta bete egin zuten. Eta orduan, orain, Begoñakoa zen zati hori, eskuin aldean zegoen, eskuin ibarrean zegoen zati hori orain eskerraldean dago. Hori izan zen Begoña anexioa arte? Bai. Hori Begoña, lurraz Begoña zen, baina erabilera Bilboko udalak egiten zuen, ze Bilboko udalak erosi zuen. Osa, jabetza Bilboko udalarena zen. Eta herriarekin hasi garela, lehengo udaletxea. Argazki hau, egon dela urte batzutako erakusketan erabili genuen, eta guri orduan asko gustatu zitzaigun, eta herria izpide ekartzen dugunean, lehengo udaletxea ekarri behar dugu, ez? Eta hori izan Begoñako udaletxea. Egia esan da, udaletxea aipatzen dugunean, esan behar dugu
lehengo udala, edo lehengo udaletxea, Begoñan, hasieran aipatu dugunaren hildotik, eliza izan zen. Elizate guztietan bezala. Herritarrak, gizonezkoak, etxe bakoitzeko bat, biltzen ziren elizan. Eta hor erabakitzen zituzten herriko kontua. Normalean ganera egiten zuten domeketan mesa entzun eta gero, mesa nagusiaren ostean. Baina, bueno, gero 18. mendean badakizue, alde batetik herriak asko hasi ziren, bestetik batzar horiek badirudi zaratatsuagoak eta gatazkatsuagoak bilakatu zirela, eta herri guztietan ja hasi ziren pentsatzen udaletxeak egin behar zituztela, ez? Eta adibidez Deustukoa ere sasoi 18. mendearen erdialdean egin zuten, eta hemen bai, 1764. urtean. Gero, lehenengo karlistadan ondatuta gelditu zen, eta 1856an beste bat egin zuten, bigarren karlistadan ere ondatu zen, eta gero konpondu zuten, eta hau hemen ikusten duguna da. Unetxo bat jartzen du goian Casa de la República. Bai. Orduan, Bizkaian, lege zaharrean, elizatei erderaz esaten zitzaien edo anteiglesia edo republika. Etxeukan guk ematen diogun kutsu politikoa. Republika bazan, herri bat. Zein urtetako da argazkia? Hau 1900 urtekoa. Kofradia elizateren horreko kultua. Bueno, eske kofradia asko egon dira. Elizaren kofradia diozu? Ez, kofradia, etxezak. Eske... Elizan egite zuten txaldaka, Bai. baina nik dituna da, neure basarri zen, kulta hoitxe zala. Kofradia. Bai. Eta gero San Isidro puntuan eta hori, kofradia. Bueno. Eso alein dagoen kofradia. Ez dakit ondo zuk zer dinozun. Nik dakidana Begoñari buruz da kofradia bi egon zirela, lege zaharrean, bata Begoñarrek osatzen zuten, eta bestea Bilbotarrek. Begoñako elizak dauka berezitasun bat. Normalean herri guztietan eliza bere herriarena da, eta bere herriarena zen, txarto esaten nago, ez da hori. Normalean, Bizkaiko herri guztietan lege zaharrean, herri bateko abadea izateko, herri horretakoa izan behar zinen, herri horretako semea. Eta eliza horretako abadeak biltzen ziren kabildo esaten zen elkarte batean, hor zeuden herriko abade guztiak, edo elizgizon guztiak. Begoña, zailbuzpena da, ze Begoña hasieratik Bilbori lotuta dago, eliza kontuetan. Eta orduan, kabildo bakarra zegoen Begoña eta Bilborako. Eta horregaitik zeuden ere kofradia bi, bata Bilbotarrena eta bestea Begoñarrena. Eta badirudi, bakoitzak bere zereginak eukizituela, desberdinak, baina auziak ere eukizituzten tartean, eta 1804. urtearen bueltan, Bilbotarren kofradia desegin zuten, legeak aginduta, eta esan zieten, nahi baduzue kofradia bateko kide izan, Begoñarren kofradian sartu behar duzu, baina ezin dira egon bi kofradia, kofradia horien helburua zen elizari laguntzea, Begoñako elizari laguntzea. Eta, dana dela hor gero sindikatuaren kontuare badago, eta ez dakit noraino bat eta bestean astuta dauden, ja 20. mendean, dino. Bai, baina hori ja fenomeno berriagoa da, eta hori bai lotuta dago sindikatuarekin, Luginen o baserritarren sindikatuarekin, eta hori 20. mende hasierako kontu bada, gehiago. Bai. Bai. Non zegoen udaletxea? Udaletxea elizaren atzealdean zegoen. Orain plazatxo bat dago, hor, eta gero usteot argazkiren batean ikusiko dugula argiago, atzealdean zegoen. Errepidea pasatuko litzateke iaia udaletxea dagoen lekutik. Bueno, Zumalakarregi bai, baina Zumalakarregi azpiti pasatzen da. Baina Zabalbidera igotzeko bidea
hori, bai, rotonda, bai, hor gero eskolak ere bazeuden, eta Begoñako eskolak. Ia, hemen, urrengo argazkian, hemen ikusten dozu Elisa, eta hemen ja igual hobeto kokatuko zari. Hau ekarri do batez ere oso bitxia dalako, ematen du western bateko irudi bat, ez? Dana behiak eta libratu zarete, baina hasi nazenean argazki bila, topatu ditut, nik uste dut hau Eulalia Baituak egin zuela, argazki hau, eta Eulalia Baitua dauzka horrelako argazki pilo, eta nik uste dut egun batekoa diela danak. Eta oso polita, behiak leku guztiradik. Eta, bueno, hemen ikusten da, atzean dagoen eraikina, Begoñako eskolak dira. Hangoa, Hau Boluetako eskola da, herri bezala, honekin esan nahi dudana da, Begoñak bere bete behar guztiak betetzen zituela, eta adibidez, ez zuen bakarrik eskola bat sortu udaletxe ondoan, sortu zuen Uribarrin bebai, eta sortu zuen Boluetan. Hau ja desagertuta dago, hemen ikusten zuena, hemen ekarri dizuet Begoñako zigilua, eta hemen ez dakit oso ondo ikusten da, baina hor dago, hau aurrezku bada, suposatzen dugu Begoñak udaletxe aurrean, ez dakit ondo ikusten da, txistularia, sokadantza, eta hor dago Sarasolatar bat dago hemen, esango dit okerrez banago hori Matia Sarasola dan, ez dakit ondo ikusten dan, Eta erdian dagoena Fiela da. Eta ikusten duzue lantza bat dagoela, gorantza, berez bi daude, bi ikusten dira. Hori dira txuzoak. Eta hori izan Fielak bere agintea erakusteko, osea, tresna. Orduan, txuzo horiek Begoñako, subiranotasunaren eta agintaritzaren erakusgarri ziren. Alkate, ez dakit ze fetxakoa da, segurutik alkate bakarra egongo zan ja, hau 1900 urtekoa da gutxi gora bera, eta suposatzen dut erdikoa dana. Bai, makila bi dagoz. Bai, makila daukana, bai, aginte makila. Erdian dagoena, hori izango zen, bai. Eta, bueno, hau ekarri dugu ikusten da hor arbitrios municipales de Begoña, hau polboretxe bidean zegoen, eta, bueno, honekin esan nahi duguna da, hori, udaletxe bazala, udal bat, zerbitzu guztiak ematen zituena, eta kobratu ere, egiten zuela hor, atzea ingo dugu, emakume hori, bere astodun hori, bere astoarekin, segurutik, kanpotik ekarriko zituen, beste udalerri batetik ekarriko zituen bere generoak, eta orduan hor deklaratu, eta dagokion zerga ordaindu behar zuen, ez? Hau izan zen Begoñako, ez dakit ondo ikusten da, Carnicería de Begoña, Begoñako udalak 1870 urtean uste dut, proiektatu zuen arategia. Orduan arategiak ere herriko zerbitzuak ziren. Normalean bat egoten zen herriko, eta hau da, lehen aipatzen genuena, zuk ezagutu duzu, uste dut gaur egun alboko arbolak baino ez diela gelditzen, baina, bueno, Luginen o baserritarren sindikatuaren egoitza. Hau izan da Begoñan, batez ere 20. mendeko Begoñan, garrantzi handiko leku bat. Eta Begoñak ditu bebai, bere, hau, zuetako gehienek, segurutik ikusi dozu, ez da? Pena bada zer gertatu zen, zelan utzi zuten gero, dakit oraindik dagoen, gero ipini zuten hola txiki Begoña, eta ez dakit gero ja lotxatuta kendu zuten, edo oraindik hor dagoen, baina Arrieta tabernaren ganean, claro, hemen ikusten dugu hau, herri askotan kartel hauek diputazioak ipini zituen, eta oso baloratuta daude, ze sentitzen dira herriaren ondarea diela, ez? Eta herria arro erakusteko moduko zea, ez? Begoñan ez da gorde, eta, bueno, esan nahi nuena da, hemen ja lehengo anexioa eginda dagoela, ze bestela muga esen hemen egongo, muga askoz berago egongo zen. 1870 urtetik.
Osea, lehenengo anexioa egin zanetik, bigarren anexioa egin zen arte. Gero, ja, bigarren anexioa egin zanean, kartel horrek logika guztia galdu zuen, baina hor iraun zuen. Eta, bueno, erakutsi ditugun herriko ikur guzti hauek, neurri handi batean, galdu egin dira, ez? Koldok askotan esaten du, Koldo Urrutiko etxeak, Begoñako herritik, iaia Eliza bakarrik gelditzen dela, Eliza eta Kanposantua. Hori da. Zoritxarrezola da, eta hemen ekarri dugu albiste hau, zelan herriko etxea, udaletxea bota behar zuten, 1997 urtean bota zuten, eta berarekin batera, joan dira desagertzen, iaia ikusi ditugun ikur guztiak. Zer gelditzen da? Gelditzen dira Uribarriko eskolak, okerrez banago handago eskultura hau, berez Begoñako eskolakoa dana. Ez dut eukin astirik topatzeko nok egindakoa da, baina Begoñako eskultore batek egindakoa da. Hori bere momentuan begiratu genuen, eta bueno, baina datu topatzeko erreza da. Eta gelditzen da, lehen aipatu dugun bezala, Eliza, gelditzen da Kanposantua, eta horregaitik niretzako oso importantea da Aranzadik egin duen lana, azkenengo urte hauetan, Bilboko udalaren eskariz, ze, bueno, horre, nik uste dut, Begoñaren ondarearen parte garrantzitsu badala, eta nolabait, balio hori igual aitortu gabe gelditu altzala, ez? Eta Arantzadik egin duen lana oso ona izan da, eta nik uste dut, danon begien aurrean ipini duela, leku horrek daukan balioa, ez? Eta, bueno, Begoñarekiko nolabaiteko atxekamendu daukagun guztiontzako, leku importante bada, ez? Eta hemen ikusten dozuena, okerrez banago, zure argazki bada, ez? Andoni? Bueno, gelditzen dira mugarri gutxi batzuk, oraindik ere mendiletan, lehen aipatu dugu zelan dagoen bat gizakunde komentuaren kantoi batean, badago beste bat ere Maionako futbol zelaian, eta badira ere mendiletan, ez? Eta Andonik topatu zuen, Deustu eta Begoñaren arteko mugan, hor Artxandatik bera erreka badator, Arkotxa, eta erreka horren inguruan, Zarandona edo Pikotamendi mendiaren... Bueno. Bueno, hortxe, danak gulertzeko non esaten dugun, hortik zegoen. Bueno, orduan, gaurko asmoa hori izan, apurbete azaltzea herri bat izan dela, nondik nora joan dan, Xumeki bada ere, eta orain bigarren parte batean, planteatu beharko genuke, orain hori, 100 urte betetzen dela anexiotik, Begoñako herria izan zanetik ia dana desagertuta dago, ia dana galduta dago, jakina, garai hartako pertsonak desagertu dira, eta herri kontzientziaren nahiko apala edo desagertuta dago, ez da, jente asko ez daki Begoñan bizi den arren, ez daki Begoña izan danik ere, ez. Orduan, galdetu beharko genuke nire ustez, zer gogoratu behar dugun, zergaitik, zertarako, eta zelan, ez? Eta, bueno, nik hor ikusten dudana da, historia beti aldatzen dela segun eta ze galdera egiten diogun, ze interes daukagun, ez? Orduan, historia berez bat da, baina guk zer jakin nahi dugun, bilatuko ditugu, hori jakiteko bideak eta lorratzak eta ez? Eta badago aukera bat. Eta aukera bat dana topikoena, ez? Eta nik uste dut, arrisku hori badagoela, eta, bueno, espero dut saiestuko dugula, baina badago, ez? Orain demagogia apurbete ingo dut, baina, bueno, adibidez, duela 20 urte, Bilbok 7. mendeurrena ospatu zuenean, horrelako gauzak egin ziren, ezta? Orduan, hemen ikusten baduzue, agertzen dienak, 89 gizonezkoak dira, gehienak aberatzak, enpresariak, eta ia danak erdaldunak, eta ikusten baduzue, ez dago euskeraz ezer, bueno,
eta honek ez zuen inongo keskarik, o publikoan behintzat, edo debaterik piztu, eztabaidarik piztu, ez? Guk ere, orain, Begoñari begiratzen badiogu, gelditu algara Begoñako amatxurik, hau da, 17. mendeko irudi bat, akigu Begoñako amatxu, edo zer arazo konpontzen dituena, eta asko maite dugu bilbotar guztiok, eta bilbotar eta matzorriok, eta deustuarrok igual bebai, ez dakit. Hori aukera bada, hor dago Begoñako ama Virginia. Beste aukera bada, gogoratzea erromeriak. Zelako prozesioak egin dien Begoñarako, Begoña zelako otoitz eta fedegune izan dan, hemen ikusten duzue jendea zabalbidetik gora igotzen, hor atxan frontoia dago, eta hau ekarri dut batez ere behi bat dagoelako berriz ere. Behi bat, ez dakigu zergaiti, baina prozesioaren buru umeekin. Orduan, bueno, bere grazia dauka. Eta adibidez hau, ja nahi baduzue klasikoagoa, ez dakik Guardia Zibila edo militarra da, baina, bueno, hau da Begoñako Andra Mariaren koronazioa 1900 urtien. Fededunak, agintariak eta barrez. Eta gero, hirugarren topiko bat, txakolinak, txakolindegiak, festa, zoriontasuna, bilbainadak. En la Cuesta Zabalbide venden buen chacolín gorri, ahí solemos juntarnos muchos chimbos y machorris. Bueno, aukera bada. Baina, bueno, beste aukera batzuk ere begiratu beharko genituzke, ezta? Hau Garaizar txakolindegia da, 1889 urteko irudi bat. Hemen ere, bilbotarrak, tximboak eta matzorriak egongo dira, seguru. Baina, ez dakit, txakolindegi begiratzen badiegu, igual begiratu beharko diegu, Begoñako baserritarrei, ezta? Igual etzien hain zoriontsuak, txakolina edaten zutenean ere, eta igual jakin behar dugu, eta gogoratu behar dugu, Legezarrean Begoñako baserrien 180 ja 1700 urtean, errenteroak zirela, ez zirela etxagunak. Eta 1800 urtean, Juan Carlos Enríquez historialaren arabera, populazioeneko 2 zeukan herriko ondasunen 180. Orduan, baserritarrei hitz egin behar dugu, baina datu hauek garrantzitsua dira eta egoera hau islatu behar da. Gogoratu behar dugu honetaz aparte, 10 ordaindu behar zutela baserritarraiek. Garai batean, hemen sagarrak ere asko batzen ziren, 17. mendera arte sagardoa egiteko, gero hori galdu zen, baina sagar horiengatik, mahatzan gaitik, artoa gaitik, garia gaitik, hori usta guztiaren 110 teorian elizarentzat zen, baina gero etzan elizarentzat. Hortik zati importante bat, Begoñako patroiarentzat zen. Lehen aipatu dugu, Eliza esan herriarena. Eliza patroi bat zeukan. Eta patroia hori etxe bat zeukan Elizaren ondoan, jauregi bat, Zumalakarregi, gogoratuko duzue Begoñan zauritu zutela Eliza ondoko jauregi bateko balkoian Bilbori begiratzegoela, jauregi hori Begoñako patroiarena zen, ez? Orduan, zapalkuntza bazegoen, eta hori ere gogoratu beharko dugu, ezta? Jauntxuak nortzu zi, badakigu gitzi gora nortzu zein orduko jauntxuak. Ni Begoñako kasuan ez naz ausartzen esaten, baina Bilbon bizi ziren. La bolsa, bueno, ez dakit zehazki nor bizi zen la bolsan, baina normalena bai Begoñan, bai Abandon, bai Deustun eta inguruko herrietan baserri gehienak ziren Bilbon bizi ziren familienak. Batez ere 18. mendetik aurrera. Ze batzuk igual Begoñakoak ziren edo Deustukoak ziren, baina Bilbora aldatu ziren bizitzea. Gero denborarekin berriro atea ziren Bilbotik, baina momentu horietan
Bilbora aldatu ziren. Ez? Orduan, hemen daukagu emakume bat txakolina egiten, hemen daukagu gazte bat idiekin, eskola atzean dago, ikusten dozue. Hemen dauzkazue bendejerak edo esne saltzaileak, edo bietakoak. Hauek Txorierrikoak ziren, hemen doaz Zabalbidetik gora, Agirletarantz, gero Txorierrira jisteko. Atzean, hemen barkatu, zoratuko zaituzte, baina atzean ikusten dira Karmeloko torreak. Eta, bueno, hemen kalderapeko bat, emakumeen lana Bizkaian, eta esango nuke leku guztietan, baina, bueno, oso ikusezina izan da, badakigu hori danok, eta baina ikusezina izan den arren, oso lan handia izan da, eta zorionez, Eulalia Baituak askotan atea zuen argazkitan, eta horri esker ikusten dugu. Bilbo Mari Sorki esaten zieten, sorkia buruan, sorkia badakizue olako amantal txiki bat zan, eta gobara esaten dabe Gipuzkoan uste dut, hori ikasi genion Maialen Lujanbi hori, eta ganean ipintzen zuten edo saran bat, edo kaldera bat ura eramateko, edo, bueno, danadalako zera, beti garraiolari lanak egiteko. Hemen gure irudi klasikoenetako bat daukagu, erromeriak Begoñan, Bilamilen irudia, gutxi gora bera lehengo gerra karlistaren ostekoa da, ikusten da Eliza torrea ondatuta dagoela, eta, bueno, ikusten dugu txosna, jendea jantzan, tanbolinteroak, eta abarrez. Eta hau ekarri dugu ona, apurbe gogoratzeko, erromeriak, erromeriak gure klasiko bat dira eta gogoratu behar ditugu. Baina, kriston movida dagoz, Kriston movidak, adibidez, 1880 urtean, Begoñara erromeria egina izan zutenean, gerra karlista amaitu, bigarren karlista amaitu eta 5 urtera, Bilboko udalak debekatu ziren Bilboti pasatzea. Baina ez gara danok Begoñako Ama Birjinaren seme-alabak. Bilbotarrak urte hartan ez, pentsatu zuten hori karlisten jokaldi bazala Bilbo humilatzeko. Eta debekatu egin zuten. 1903 urtien, koronazioa ez Bizkaiko patroi izendatu zuten Begoñako Ama Birjina, eta orduan ere kriston prozesioak egin zituzten. Eta tiroka amaitu zuten, eta pertsona bat hil zen areatzan, Bilboko areatzan. Orduan eskerreko sektoreak oso mobilizatuta zeuden erromeria hauen kontra. Eta ikusten zuten hau zala karlisten eta eskuindarren inposizioa. Orduan, kontuz Begoñako erromeriekin saltza handia dago, eta ez dugu esango gero karlisten eta abertzaleen artean olako dema bat sortu zanean ia Ama Birjinan orena zan. Eta hori gerra zibilan ikusi zan, eta ez dut ekarri, baina ekarri algenuen ona, argazkibi ia urte batekoak, 1997koa, Amaiur, ez da gita Amaiur, barkatu, baina, Eusko Gudarosteko bataioi bateko gudariak ikurrinarekin Begoñako elizan, eta hilabete batzuk geroago, Franco egon zan, fasista Bilbon sartu zirenean, biharamunean Franco etorri zan Begoñara mesa entzutera. Eta, gero badakizue, saltza ugari egon ziela, Begoñako harri bitxien lapurreta, ustezko lapurretarekin, kontatu dugu inoiz zelan handik eta hilabete irailean, Bilbora ekainean sartu ziren, irailean ekarri zuten gerraren erdian, ekarri zuten Rozioko Amaren zilarrezko gurdia Sevillatik, eta ekarri zituzten tanbolinteroak Sevillakoak, eta rozierak, eta saldiak, eta dana, eta Begoñako Ama horrela jantzita eta horrela lagunduta Rozioko Ama Birjina balitz bezala eraman zuten Bilboko kaleetatik.
erakusteko Ama Virgina espainola zala, eta zala abertzalea. Osea, espainolizatu egin zuten. Duan, bai, erromeria bai, baina berze erromeriak, hemen mamia handia dago. Atzeko aldean agertzen den herri hori, bazegoen zein da hori? Bilbo. Da Bilbo. Bilbo, bai. Bueno, hemen emakume hauek ipini dizkizu eta hau ere Eulalia Baituaren beste argazki bada. Eta ekarri dizkizuet ona, ze emakume hauek ez, baina euren amamak, behar bada, izan ziren, 1784 urtean, frantsesek Hego Euskal Herria inbaditu zutenean, frantsesak iraultzaileak, konbentzioko armada, inbaditu zutenean, eta orduan, herrietako Bizkaiko tertzioak, herrietako gizonak mobilizatu zituztenean frontera joateko, mobilizatu zituzten, eta hori ibili ziren, eta Ermuan da Elge taldean egon ziren, eta baina, frantsesak, gogorrak, Eta orduan eskatu zieten Ama Virgina teatzeko. Badakizue, Begoñako Ama Virgina edozein estualdi, Ama Virginari deitu eta are konpontzen eban. Eta orduan, askotan ateatzen zuten, uholdea baziren edola, bajatzen zuten Bilbora, eta urak atzera egiten zuten. Orduan, Ama Virgina atea zuten, baina frantsesak ez ziren bape baretu, eta orduan Bilbon larritu ziren eta berriro eskatu zioten Begoñako herriari Ama Virgina bajatzeko, baina ez Bilbora jeitsi eta igo berriro. Ez, Bilbora jeitsi eta Doneiako elizan astebete egiteko, bederatzi urrena egiteko. Eta, hori non erabaki behar zan? Begoñako udal batzarrean, eta batu zirenan gizonezkoak, eta nazi ziren eztabaidatzen, eta eztabaida gogorra. Eta, jauntzo batzuk agertu ziren Bilbora jeistearen alde, baina herritar gehienak ezetz. Berdin da, ze kanpoan egon ziren emakumeak, ganera, aktak dino mujeres solteras y casadas de Begoña, han egon ziren danak, enteatu zirenean batzuk nahi zutela Bilbora jeitsi, esaten zuten hori ekiltzeko, eta hasi ziren harrika udaletxeren kontra. Orduan, argi utzi zuten, handik ezala aterako Ama Virgina Bilborako. Eta esen atera eta frantsesa sartu ziren. Eta hemen daukazue Begoñako eliza eta Patroiaren jauregia. Hau da, Zumalakarregi zauritu zuten sasoiko grabadu bat. 19. mendearen erdialdekoa. Ikuste duzue apurbet ondatuta jauregia, baina egia esaten badizuet, hori ondatuago egon da. Patroiaren jauregia beste baten ere errezuten. Eta nortzuk errezuten? Begoñarrek. Eta honekin esan nahi dudana da, eta ja hasierara bueltatuko gara, Begoñarren iraganaldia begiratzen dugunean, badirela guk, ustez, baliatu alditugun edo erreibindikatu alditugun osagai batzuk, ezta? Horietako bat da, Begoñarrek udaletxe edo udal moduan antolatu zirenean, erakutsi zuten jarrera demokratikoa. Komila tartean, garaian, beti gauza hauek garaiko mentalidaden arabera ulertu behar dielako, ezta? Begoñak bere udal ordenantzak egin zituen 16. mendearen amaiera, 1580 urtean. Eta udal ordenantza horien arabera, udal batzarrean egon altziren herriko gizon guztiak, izan etxagun, izan jaubea, edo izan maister. Eta egon altziren eta hautatuak izan altziren. Hau da, hautagaiak izan altziren eta hautesleak izan altziren. Eta hori oso aurreratua da, eta oso demokratikoa da, ze hor, hiritartasuna ez zuen ematen jabegoak. Hiritartasunak ematen zuen herrian bizitzeak. Eta gizona, jakina. Hori, horregaitik dino, garaiaren arabera ulertu behar dugula. Orduan, egon ziren jakina jauntxoen, batez ere Bilbon bizi ziren jauntxo horien interferentziak,
bideratuta beti Begoñako elizatea kontrolpean eukitzera, lehen aipatu dugu zeran ez zuten lortu Bilboren jurisdikzioa Begoñara zabaltzea, eta orduan beste bide batzuk, orain ja ez ditugu aipatuko ze luzenoa, baina beste bide batzuk alegin duzien, bide ustelak izan ziren, baina bide ustelak Begoñan abandon emankorrak izan ziren, eta lortu zituzten, eta deustun batzutan arrakasta, eta beste batzutan ez, baina hor alegin ziren. Eta Begoñarrek beti egin zieten aurre. Batzutan armekin be bai. Eta 1573 urtean Bilboko alkatea ahalegin zan Uribarrira joaten, Uribarriko etxe batera, aginte makila goian zeramala. Eta orduan agertu ziren Begoñako fielak eta herriko gizon batzuk lantzaz eta baiestaz armaturik atzera egin zezan. Eta alkatea, Joan Martínez Errekalde, atzera egin zuen, baina 500 gizonen bila joateko, eta 500 gizon horiekin bueltatu zen Begoñara. Da, bueno, gero etzan odolik isuri, zorionez, baina horrela zeuden gauzak Begoña eta Bilboren artean, sasoi hartan. Baina, bueno, esan dugu, udalak, Begoñako udala funtzionamendu, komila eta artean, funtzionamendu baino gehiago, eukizuen, ateak zabalik Begoñar gizonezko gehienentzako, eta hori ikusten da gero ere emaitzetan. Eta adibidez, 1818 urtean, orain da gutxi izan da 300 urte aurrena, aduanen matxinada izan zen. Eta matxinada hori piztu zen Begoñako udal batzar batean. Hor, Espainiako erregeak erabakita zeukan eta Bizkaiko agintariek onartuta aduanak ona ekarri behar zituztela, kostaldera, ordura arte gu geunden Espainiako aduanetatik kanpo, eta hori herritarrentzat oso gauza ona zan, ze elikagai gehienak eta produktu guztiak askoz merkeago erosten zituzten, eta orduan erabaki zituzten ona ekartzea. Eta hori Bizkaitarrentzat esan bakarrik diru kontu bat, esan bebai euren buruaren kontrako eraso bat. Eurak ez zituzten tratatzen gizon libre bezala, baizik eta petxero, orduan esaten zen bezala, hau da, morroi bezala. Pertsona eskubideduna ez dana. Eta hori horrela sentitu zuten, eta Begoñako udaletxeko batzar batean erazan zuten. Amaitu dira aduanak, eta joango gara orain korregidorearen gana, Bilbora, eta esango diogu firmatzeko dekreto bat, aduanak amaitu direla. Eta horrela piztu joan ziren, ez ziren kasurik egin, eta horrela piztu zen matxinada. Eta matxinadaren bigarren egunean zer egin zuten? Hemen ikusten duzuen jauregi honen aurrekoa erre egin zuten. Begoñako patroiaren jauregia, Begoñarren amarrenarekin, besteak beste, eraikitako jauregia, erre egin zuten. Sakeatu egin zuten eta erre egin zuten. Eta, bueno, jakina, Begoña hitz egiten dugu, langilea hitz egin behar dugu. Eta hitz egin behar dugu, Euskal Herriko lehengo labe garaietako batzuk hemen esan zielako, Santanan, hauek Etxebarriako fabrikako langileak dira, hor ikusten duzue argazkia, eta langileekin batera langile mugimendua bebai. Eta 1870 urtean badakigu lehengo internazionaleko bazkideak, militanteak zeudela, Boluetako Santanako fabrikan. 1870 urtean. Mars eta Bakuninekin batera. Hauek dira Larregaburuko mehatzeak, eta hauek dira, lehen aipatu dugu, Santutxuko tabako fabrikako langileak. Eta emakume hauek ere, itzelak. Eta hauek 1800 da, orain esango dugu, 89. urteko martxoaren 8an, euren zuzendariak txartoago tratatu zituen, eta, bueno, askotan gertatzen den bezala, muga bat daukagu danok, eta muga hori gainditu zuten, eta orduan matxinatu egin ziren. Eta zuzendari hori bere burua estutalarri ikusi zuen, eta leihotik bera bota zuen bere burua, hanka apurtu zuen, karabineroak etorri ziren, bueno, joan ziren zatu, orduan pentsatu behar duzue, fabrika hori zegoela leku urrun eta bakarti batean. Karabinero jantzien, eta emakume matxinatu horiek bota egin zituzten. Eta azkenean, gobernadore zibila eta guardia zibila joan ziren negoziatzera.
hauek ere, naiz eta askotan ez diren agertzen, orain, azken aldi honetan ja bai, baina urte askotan ez dira agertu langile mugimenduaren historian. Eta jakina, ez dago azaldu beharrik, ez dira bakarrik agertu behar, ganera aitzindariak izan ziren. Eta bueno, ba igual gogoratu ditugu presoak be bai, ezta? Adibidez, Maria Izpurua. Bera izan zen abertzaletasunaren lehenengo emakume presoa. Preso sartu Begoña Arrasan, eta 1919 urtean San Rokeko erromeriatik zetorrela, antzadanez gora Euskadi askatuta oiukatu zuen, eta hortik zebilen baten bati, zitzaion gustatu, salatu egin zuen, eta kartzeleratu egin zuten. Eta, bueno, barrura sartu zuten, aste batzuk eman zituen, baina garai hartarako zirraragarria izan zen emakume bat preso sartzea arrazoi politikoengatik. 1919 urtean. Gero, zoritxarrez, askoz gehiago etorri ziren. Eta, bueno, amaitzeko ja hemen balizko aukera batzuekin, hemen daukazue erdian dagoena jesarrita, aulkian jesarrita, Carlos Orueda, Begoñako alkateetako bat, azkenengo alkateetako bat. Eta, bueno, personaje bat, interneten daude beraren ganean idatzi ditugun gauza guztiak, baina, bueno, serie bat egin daiteke, bai honekin. Eta Euskal Telebistari esango diogu animatzen da, baina, bueno, adibidez, bere ekintzarik celebrena izan zen, tranbian doala egun baten Bilbotik Begoñara, jente gehiago zegoen, tranbian, bera ja esan alkatea, baina hilabete gutxi harinago utzi zuen kargua, okerrez banago, buruz ari naiz, baina, eta bajatu ziren danak, eta ja, hau bizi izan, badakizue itxas komandantzia, itxas institutuaren etxaletan ondagoen Begoña, ambulatorien ondoan, hori izan bere etxea. Orduan, bera, tranbian joan zan, badakizue, inguratzen, kanposantua inguratzen, eta geltokia zegoen Elizaren parean, Elizaren albo batean. Honek ohitura zeukan, badakizue, tranbia martxa geldiro joaten zan, eta orduan, geltokira heldu baino lehen, bera ja martxan bajatzen zan, bere etxera joateko, harina joateko, ez? Orduan, badirudi altzatu zala, eta pertsona bakarra gelditzen zen tranbian. Kasualidadea bere enemigo politikorik eta handiena, Enrique Bengoa. Bere kontrako salaketak ipinitakoa, eta, bueno. Eta, orduan, bere paretik pasatu zen bajatzeko, eta badirudi zerbait esan ziola, hori inoiz esan argitu. Eta Bengoa ere, etzan kikildu, zehoz esango zion, eta total, hasi ziela hauskan, hasi ziela pelikan, borrokan. Eta halako batean, Bengoa bere burua nahiko estu ikusi zuen, eta pentsatu zuen trenbidetik bota nahi zuela. Eta orduan, pistola bat atera zuen. Oesteko pelikuletan bezala txikia. Eta hiru tiro jo zizkion Orueri. Eta Orue alanda guztiz ere dominatu zuen, eta ja, bota zuen tranbiatik. Eta bera bajatu zen tranbiatik, eta orduan kontuatu zen odola zeukala. Eta orduan esan zion handi pasatu zen bati eta joan etxera eta esanen noala bazkaltzera. Eta berriro sartu zen trenbia eta bajatu zen Bilbora, Aleiltza doktorearen konsultara, tiroena konpontzen zion. Tiro bi zeukan eta oso larri egon zen. Baina, bueno, gero salbatu zen eta jarraitu zuen bere martxarekin. Bueno, eta ja, azkenengo kontua, eta honekin benetan amaitzeko, bueno, hemen behi gehiago. Azkenengo kontua. Herri baten historia kontatzen dugunean, niretzako beti harrigarria da, adibidez, Bilboko historiari buruz orain dela 20 urte anexioarekin, zazpigarren mendurrenarekin publikatu zen liburu bat, ez daukat apuntatuta, baina, bueno, pentsatzen duen baietz, baina ez dut topatzen. Eta liburu horretan, Bilbao a través de la historia.
Bilboko historia osoa, eta, kontxo, euskeraren ganeko aitamen txiki bat. 600 urteko historia, eta aipamena da, ganera, bueno, apurbet nire ustez, penagarria, ze bakarrik esaten du, Unamunok, gogoratuko duzu, beritzaldu ifamatua, lore jokoen, horren aritik gogoeta bat, ezta? Orduan, niretzako harrigarria da, ezta? Ni pentsatzen du, Parisko historia idatzi beharko banu, eta demagun 100 urte barru, Parisen inok ez duela frantses egiten danak, ingelesez egiten dutela, nik uste dut, Parisko historia liburu batean hori kontatzeko moduko gauza bat izango, gauza importante bat, ez? Hemen beti inda frantses, orain danak ingeles egiten, inok ez daki frantsesez. Baina, zuk idazten duzu, Bilboko historiari buruz, eta hemen beti euskeraz eginda, erderaz bebai, gehiago edo gutxiago, baina euskeraz eginda, eta ez da, inon agertzen, ez? Eta nik uste, Begoñako historia egiten badugu, eta orain aprobetsatzen badugu mendeurrena, apurbete gauza hauek komentatzeko, euskararena agertu behar dala, ez? Eta argazkio da, 1900 urtekoa. Hemen daukazue udaletxe horrean ume batzuk olgetan, ez? Gustavo Maeztuk, sasoi hartan, idatzi zuen Begoñako umeak eziela euskaldunak, etzekitela euskerarik. Gustavo Maeztu apurbet. Baina, kontxo, Kirikino, euskaltzale petoa, ez dago esan beharrik, urrengo urtean, 1902an, Begoñako elizan aurrean, ume batzuk ikusi eta galdetu ziren euskeraz. Etzekiten euskerarik. Eta batek esan ziren, nuestros padres sí, pero no nos han enseñado, y tal, y... Kirikinoz badirudi, Begoñako gaiarekin arduratuta zegoela. 1903an berriro idatzi zuen, eta kontatu zuen, Artxandaldeko neskatila bat joan zala doktrina ikastera Begoñako elizara, bakizu abadek doktrina irakasten ebela, katezismoa, eta eume euskaldun hutsa zan, etzekien erderarik. Eta Begoñako abadeak esan zioten eurek ez ziotela doktrinarik irakatsiko, ze eurek erderaz bakarrik irakasten eben. Eta nahi baeban gurasoekin ikasteko. Eta bestela, eze bala ikasiko. Bera ja, Kirikino nahiko arduratu da zegoen, baina. Gurren urtean ere, kontatu zuen, San Ignacio egunean han egontzala, eta prediku guztiak, Elizako prediku guztiak, naiz eta fraie euskaltzale izan, erdera utzi izan ziela. Eta zer gaitik eta fraie esan, eske jende askok ez daki euskerarik. Eta gero Kirikino esatean, baina ni gero egona udaletxe horreko dantza saioa ikusten, eta 4-3 euskeraz egiten zuten. Baina Eliza dana erderaz, eta predikaria euskaltzalea. Eta 1916an, Kirikino berriro ere, esateban, badakigu Begoñako Elizatik despatzua emonjakola euskerari. Despatzua bota indala. Naiz eta euskalduna den orain dino Begoña herria. Orduan, hau dana kontatu behar da. Ez da, Begoñan ez da euskera galdu Elizagaitik bakarrik, baina Elizagaitik bebai. Beste faktore asko ondia jakina. Eta hori kontatu behar da, eta kontatu behar dugu, igual ume hauek, ikusten ditugun ume hauek, igual ez zekitela euskerarik. Igual ziren Kirikinorekin itzein zutenak. Hauek, ostera, euskera ikasten egon ziren. Eta Karmelo horrean daude, eta hauek dira Eusko Gaztediak Bilbon antolatzen zituen euskera ikasteko eskoletako umeak. Orduan, ikusten zan arazoa, eta bilatu ziren, zumeki bada ere, soluzioak. Zoritxarrez, badakigu gerrak eta bide asko moztu zituela. Eta ja maitzeko, baziren ere Begoñan euskeraz bizi nahi zutenak, eta baziren Begoñan ere euskeraz idazten zutenak. Eta batzuk Kirikinok Euskadi egunkarian zuzentzen zuen euskararen atalaren kolaboratzaile edo korresponsal moduan idatzi zuten. Kasu honetan hemen Otxarkoagako kontu bat ekarri dugu, baina 1916 eta 1927 urteen artean, horti dauzkazen batuta, 6-8 lagun gutxienez idatzi zituzten euren kronikak, tarteka, batzuk igual bate hobi, beste batzuk dozenatik gora, Begoñako kontuen berri ematen. Eta askoren ardura zan, hizkuntzaren gaia. Eta orain ja benetan amaitzeko,
euskararen bidez heldu zaizkigu asko, euskarari kasu egiten espadiogu, euskarazko prentzari, garai hartako prentzari espadiogu kasurik egiten, gauza asko galtzen ditugu. Hemen dago Iñaki Gaminde euskararen bidez hemen batu ditu antzinako sineskerak, antzinako ohiturak eta adibidez hemen euskal mitologia, hemen otxarkoan gaude, baina eske hemen lamiak egoazan hemengo agertzen ziren, hemengo erreka inguruan. Lixioa egitera etortzen zirenean, eta sinizkera guzti horiek hemen izan dira, ez da joan behar Orozkora edo ez da joan behar Ataunera horrelako gauzen bile, ez? Eta horietako bat da, Kirikino batu zuen kopla bat, eta horrekin amaitzuko dugu, kantatu barik, Matza horria zabal begoña ganean, neu bere hangoa naiz bai zorionian. Oso ondo, Hector, ondo lan egin duzu. Bueno, eskerrik asko, benetan, Benetan, nik galdera bat. Zerbait dakizun edo ikertu duzu zerbait sasoi horietan, aipatu duzun sasoi horietan, Otxarkoagan, zer zegoen? Badago zerbait aipatzekorik, Arbolantza, Otxarkoaga aldean edo? Baserriak. Baserriak eta ez dago... San Justu ermita, eta ez dakit, nik gehiago ere ez nazi gehiago. Bai gauza bitxi bat, txikikeri bat, baina bigarren karlistada izan zanean, Ama Virginia aipatu dugu, Ama Virginiaren irudiarekin kezkatuta ibili ziren. Eliza gerra biletan gelditu zen, fronte lerroaren erdi-erdian. Eta orduan, bigarren karlistada ja, karlisten setioa estutu zanean, Bilboko agintari militar batek eman zuen agindua irudiaren bila joateko eta ekartzeko Bilbora. Segurtasunez gordetzeko eta hola. Ja, ez zegoen Elizan, refugioko komentuan zegoen. Eta, baina, bidali zituen gizonak eta parte idatziz paper bat, eta paper hori karlisten eskuetan jauz izan, eta eurek eraman zuten, eta lehengo nora eraman zuten? San Justo ermitara. Eta egon zan gordeta tarte batez, eta gero erabaki zuten hori eretzala oso leku segurua, Bilbotik oso hurbil zegoelako, eta Larreako komentura eraman zuten Zornotzara. Komentario bat eustea, nien azke goñaztarra, abandotarra baino, eta Bilbon euskera egon da Bilbotan honetan, eta elizate guztietan deustun izan ezan. Nik deustuko aipamen bat baino eskotezekuten asko erena da. Iztegi egiten du aipamen bat, eta gero morfologian beste bat. Baina hemen, guazi ginenean, ez eta biok hemen, 80. urtean, urte batzuk pasadidez, horretik arritu egiten az horretik, ez Kirikinok esaneko haitik. Gu ibil ginen hor Arbolantza ingurun, Euskaldunik topaten geldun, ez, baserriak egon ezkero, eta ume batzuk egon ziren horretan, eta pregunta inguntzen, erderaz, umeri, oie, ¿sabiste alguien que hable euskera por aquí? Eta umek ezauz duen, eta ulan hasi ginen, Fidel eta horrekana, zegit izaskun eta izango ziren, baina nosotros euskuen gu, zuntzegin de bio gauz, horretik arritu ditena zekusteo, Begoña bide egun ziren, Begoña Begoa, Begoña urbanoago bat, eta Begoña, guri Karmelo desatuzkun, Arbolantzako, esatuzkun, berantzako zela, lau viaje eskolara bajateko, baina eskola dekuten egoa da. Bai, karo. Euskera narire, lehen esan duzu, sorki zer dan. Gure amak erdera, esategun, liberako merkatuan, berantzako hori erdera zan, txika puntun sorki bai bat zaran, irezuk euskera esan duzu zen berba hor. Eta hori izan da, nik edoskido dan erdera. Nik Orzuelo ikasi nauen euskal filologia. Nik beti izan dut, tienes un diritzindoren elog. Nik honen beste erdera, oain egiten dugun gaine erdera, egundo berez dut ezetu Bilboa. Eta ni euskaldun barri naz, enar bajan mendiren bateri.
esan dut, nire ama hizkuntza erdera izan da, baina beti egon da euskara egin. Oain ez da, Bilbo Zaharreko zazpikaletako dendatan, hartuten zen beti saltzaile euskaldun. Zer negozioerako komeniaken. Eta hori gertatzen zen, lasizietan eta horrelako dendatan, beti goten zen euskaldun bat, herrietakoak etortzen ziren, eta negozioerako ona zen, zozoain. Nik uste dut, problema hau ikaragarri dela. Oain Bilbon dekugune, nik jubilan hazen ikona, inosko erdera gehien egiten dut. Esteko noa zein. Eta hori lehen ez da nepazitzen izan. Eta hor badeko zer pentsau. Ezetzu bat, ez esan duzu larogikoa. Nik dinozu piztagatu Euro eta hamarkadan nire ikasle bat urbi aizta. Arrogantzako ziren euskeraz. Eta zuten nire normal. Ero galdu dut pizta. Baina garai hortan, ezagutu nahiko nik euskera berzelan ikusi, eta berzelan dago zen ez da hori. Eta mugatik gara paseatzera, hartako gotzatik. Ez dituko. Baina Euro eta hamarkadan nirekin bi ikarri izan dituen akuak euskaldu. Baina, egoten izan dire. Hore bai, baina dineko orduen bizirik zegoela. Transmisioa ere bai, zer gazteak ziren, eta ere etxetik ikasitako ziren, hori besterik ez, apuntatzen. Bueno, hemen dago Koldo, bertokoa eta euskalduna, hor dago itxarita, baina zu hori... A ber, nik umetako idea bai dokot, orduan, irogei cada markadatan, nahiz eta baserritak izan normalen kalean, nik uste gerrausteko historia ziren. Eta zuela inoke euskararik egiten. Nizu, euskara egiten zen etxe barruetan. Eta nik, nahiko helada adietu, urteak horrela joan da, konturatu naz, danak euskaldunak ginela. Nahiz eta erderaz gure artean eta danak, etxe guztien eta orduan. Kriston, nik uste gerra ostean, japore, mila bat. Bai. Ez da hori bakarrik, Elisa Erazu izan duzuna, eta ibarki egin, eta bat. Nik uste gerra ostean, ikaragarrizko egon zen, eta nik erekian, ia Bilbon egiten zen, arbolantzatik eta euskara egiten zen, alik eta nagusitu izan arte. Mundu guztia erdera utzi egiten zuen. Etxe barruan bai, suposatzen etxe barrota, eta ingo zen, baina gerra osteko fenomen hori, aipatzu behar da, gerra pego kizuela bere izu handia. Nire kasuan, eta pikurtea osoan, gure basarri zen, eta goiko basarri batean dagoelako dimustar bat, eta nire amabe makinarra zen. Nire txien, diabisek eta itxe, euskalduna. Puntuak nire ustez, nire txiek esan fabrikara, diarri. Basarri zen, gero gerrauzten esan 10 urte preso, eta gero horre hori izan. Eta hor, nire ustez klabeat nire ustez, soziologo esateko, baina etxabarreko fabrikaz, iguruko Matalogoz auzoan esan euskara egiten inundik inoraz. Eta nera mazen nati da markiniza eta guruko zen ez egizela larratean. Are, publiko, etxea barruan. Matalogoz auzoan, zer. Bueno. Lenguan ikusten Bizkarsoro pelikulan, batek deskubritzen du bere amak euskaraz bazekiela, hogei urte edo dituela gazte baten. Orduan nik komentatzen duen, berdin. Nik jakin duen amamak euskaraz ekiela, nik euskara ikasten duela 18 urterekin. Bet. Erak ez zuen bat erabiltzen. Ja. Begoña arrasan? Bai. Zea, euskotekoa? Matalogoz. Bai. Curiosidades. Utxarkoaga toponimo bezala idatziz, dakigu noiz agertzen den? Nik ezin duzu dut erantzun, ez dakit. Maten du zarra dala, baina... Baina nik... Bueno, bai, orain bogan dago pentsatzea Bekuniatik datorrela. Bakizue, Enaok
idatzi zuen, uste dut, 17. mendearen amaieran liburu bat, averiguaciones, ez dakiz zer, bueno, idatzi zuen, Bizkaiko kontu batzuk esaten zitu, eta tartean, Loiun, zegoela erromatarren garaiko harri bat, eta harri horretan idatzita zegoela latinezko esaldi bat. Eta zan, bekunienses ok munierunt, edo lako zer. Hau da, bekuniatarrek hau egin zuten. Orduan, hori urte askotan ensaio kasurik egin, segero harri hori galdu zan, baina azkenengo urteotan ikertzaileek pentsatzen dute, baietz, testigantza hori nahiko sinesgarria dela, ez? Eta orduan hasi dira pentsa, bekunia hori zer zan. Eta posibilitate bat da, erromatarren garaiko hiri bat izatea, ez? Eta ez dakigun on dagoen, hori badinotzuet Loiun agertu zan, harri hori. Eta ez dakiten bekunia hori non egongo zan, baina posibilitate bat da Begoñako Elizaren azpian egotean. Izatekotan. Beste batzu ez da igual, Malmasin, bakizuen Malmasin mendian, hor kastro bat dago eta hori induzkatu gabe dago, ez dakigu zera gertuko da nor, baina egunen batean ekingo diote lanari. Orduan, bueno, posibilitate bat hori izango zen, bekuniatik etortzea. Baina, ni besterik. Bueno, beti, Joseba, epatun, bai. Eta Otxarkoagaren zentzua zein da, eskain beste gauza esaten dira honetaz. Nien az filologoa eta argita esango izut, idearipez. Bueno, horren Joseba hitz egin duela, lehen neurri nazionala zeukala hitzaldia, baina internazionala. Ekuadorretik etorritako Joseba. Eta gainan kaputxinoa, ia zer dinozun, egon dela hor, formal. Horra eskerrik asko Joseba, euskal txalde petua, hori egia da. Normalean hitzaldiak amaitzen ditugunean beti gaudenez, nola beti gelditzen diren gauzak komentatzeko eta bar, hori egiten dugu Matxerrin elkartean, eta gobidatzen zituztegu bertaratzea eta garagardo batzuen artean sakontzeko gaiarekin eta bar, ez? Bai, ordu, Oiako garagardoa, txakaolina ez dagoenez, pues dagoena, bueno. Orduan, eskerrik asko berriro, eta gizue, erderaz ja, barkatu, baita ere, eta benetan esan behar dut, eskerrak nakorreri, ona etorte betik bera da, orduatzen dena musutruk eta bolonderza hau grabatzeko baldintza honetan, eta hori eskertzekoa da bebai, orduan eskerrik asko nakor. Eta jarraituko dugu lanean, etorkizunera begira, bai euskaraz baita ere erderaz beste batzuk, gure pentsamendua, gure historia eta gure espiritu kritika elikadura emoteko paiak baitu alternatibak eta berton besteak beste hemen ere jorratuko ditugu. Bai, eskerrik asko.